Beno, ba, eguerdi on guztioi, esan da bezala aurkezpen hasteko moduan gara eta hasi ere egingo dugu. Eta hasiko dugu aurkezpen honen atarian konturatu garen egoera bat azalduz eta urtero urtero azpimarratzen dugun zerbaiti garrantzia emanez berriro. Topiko bihurtu zen urtez urte eta urte askotan aurkezpen honen hasieran beti esatea ospatu behar genuela, ospatzekoa zela itzulia berriz ere izango genuela, munduko txirrindulari onenak iritsiko zirela gurera. Eta esanaren esanaz eta urteen poderioz esan da bezala, esaldi horrek bazuen zerbait topikotik, beti esan beharrekotik, errealitateak baina eta 2020ak erakutsi zigun ospakizun horrek inoiz baino garrantzia gehiago behar zuela izan eta 2021garren itzuliaren edizio honen aurkezpenean garela berriz ere atzera egin eta garai hartan duela 2 urte egindako azken aurkezpeneko esaldi berarekin eta errealitate bera azpimarratuz ekin beharko diogu. Ospatuz, itzuliak berriz ere gure errepideak beteko dituela, munduko ziklista onenak iritsiko direla, eta noski ospatuz hortarako elkarlana eman dela instituzio, enpresa, zale, antolatzaile, ziklismo klub eta beste hainbat eragile eta egitasmoen artean beraz, ospatzekoa da eta ospatu beharko dugu nahiz eta egoera berezi xamarrean izan itzuliak aurrera egingo duela. Bide batez agurtuko ditugu streaming bitartez jarraitzen gaituztenek, itzuliaren Facebook eta Twitter kanaletan gu jarraitzen ari zaretenoi ongi etorria eta baita gurean zareten hainbat ordezkariei gurekin ditugu OCtako antolakuntzako kideak, Banco Sabadell, Eusko Jaurlaritza, Gipuzkoako Foru Aldundia, Eusko Label, Kas, Gobik eta baita Euskal Irrati Telebistako hainbat eta hainbat ordezkari, beraz zuei ere gure ongi etorria. Mirar al pasado para poner en valor algo que se había convertido en tópico, que era celebrar que estuviéramos presentando una carrera, porque eso significaba algo tan evidente como que iba a ser una realidad, que los ciclistas de todo el mundo iban a estar en nuestras carreteras y que la afición vasca iba a estar disfrutando de una de las grandes carreras del calendario mundial. Y a la vista de lo que sucedió el año pasado, cobra más sentido, si cabe, la frase y la importancia que tenemos que dar a que estemos hoy celebrando una nueva edición, la 2021, la de una Itzulia que vuelve y que vuelve además con sorpresas, con novedades y con esa necesidad de renovarse y de adaptarse a los nuevos tiempos del ciclismo que siempre han sido una constante de esta carrera. Pero para hablar de esas novedades eta hain zuzen ere, gurekin izango ditugun parte hartzaile berri, lankidetza eta bestelako berrikuntzak azpimarratzeko gurekin izango dugu antolakuntzako burua. Julian Erasori txalo batekin egingo diogu harrera. Egun on, eguerdi on, eta beti bezala, eskerrik asko etortzeagatik. Beste urteetan jende ugari joten da, eta aurten tokatzen zaiguna hau da. Ni neu nahiko, ez dakit, triste edo, sentimento kontrakoa dauzkat. Beti itzulia aurkezterakoan, subidon bat bezala eukitzen dugu, baina aurten hor gabiz, gauzak dominau ezinik. Badakizute zuek, zeren kontra gabizen, da oso bitxo gogorra izan behar da, hainbeste denboran da hainbeste jendek menperatu ez duenean. Hori kenduta aldatu dezagun arpegia, da arpegi alaia jarri eta, Iñigo Asensiok esan duen bezala, aurten inkorporazio berria ditugu, eskerrak denoi, batzuk aldaketak dira, beste batzuk inkorporazio, berriak, beste urtetan izan ez ditugunak. Mailotean adibidez Gobik, sartu da eta ikusten duzuen plantela jarri du. Kas historiko bat, txirrindularitzan historiko bat sartu da, itzuliaren laguntza ematera, eta berak esplikatuko du gero bere mailotaren, historia, eta danak pasatuko dira banan-banan, eta danai eskertzea nahi dut, edizio hau laguntzea, eta edizio honi laguntzea, eta edizio hau egia bihur dezan jarri egin dezuten esfortzua. Detaileak, txirrindularitzak, ibilbideak nola izango diren, Iñigok aurkeztuko ditu, eta nere nahia da, zuek, disfrutatzea, txirrindularitzaz, ahal duzutenok. edo behar duzutenok hemen egongo zarete gurekin, aurtengo zailtasunekin, baina bestela, beste jendeari, kanpoko jendeari esate baterako zalei eskatu behar zaiona aurten, gure gogoz kontra, baina gure osasunen alde, etxian geatzeko eta telebistaz ikusteko. Hor ere badaukagu kriston apoioa, Euskal Telebistak irudiak, munduan dauden irudik onenak ematen ditu beti, eta aurten ere hala jarraituko du. Eta Euskadi Irratia, Radio Euskadi eta gure kateko irrati telebistak emango du posibilitatea itzulia jarraitzeko. Breve, en castellano, porque me han dicho los que me conocen bien que me alargo demasiado. Daros las gracias por estar con nosotros. He comentado que empezamos otra itzulia con unos sentimientos encontrados, no sabemos si alegría o tristeza o pena o por lo menos mucha preocupación. Entonces, queremos que termine esta itzulia sin tener sorpresas, sin tener sustos. Vamos a tomar unas medidas extraordinarias. No sé si os tenemos que pedir disculpas o qué, porque a mí me da mucha pena que los aficionados se queden en casa, que vosotros como patrocinadores más cercanos tengáis que ocupar un puesto casi, casi lejos de todo lo importante en la carrera, que son los ciclistas. Pero bueno, nos ha tocado vivir ese papel y el guión que nos han escrito para este año es ese. Las incorporaciones nuevas, agradecerles el esfuerzo que están haciendo y a las incorporaciones, a las novedades, también bienvenidos a todos y a ver si conseguimos que les guste esta itzulia tan peculiar y que vuelvan otros años, porque se van a sorprender de que si este año hacemos las cosas como hacemos, las posibilidades que tenemos para hacer las cosas cuando todo funciona bien y cuando todo el público está encima nuestro. Eskerrik asko. Eskerrak zuri, Julian, eta egia da, edizio honek izango du zoritxarrez, edizio bereziaren, izen ondoko hori, eta ez da erosegi izango, baina hori guztia hobetzeko ere badaukagu zerbait, eta da, inoiz esan badugu munduko ziklista onenak, gure errepideetan izan direla eta izaten direla, aurten akaso inoizko parte hartzerik onena edo onenetakoa izango dugu. Giroko, Tourreko eta itzuliko, barkatu, Espainiako bueltako hiru garaileak izango ditugu gurekin, eta baita itzuliko azken irabazlea ere Tao Geoghegan Hart izango da irtera lerroan, bertan izango da Tadej Pogačar eta baita Primoz Roglic bera ere, eta noski, asko oroituko duzue, Eibarko kaleetan itzulia irabazi zuen Jon Izagirreren azken kilometro hura, bera ere irtera lerroan izango dugu. Goi mailako ziklistak Astana taldetik hasita, bertan izango dira bi euskaldun Jon Izagirrerekin batera, hiru, Alex Aranburu eta Omar Fraile, biak etapa ehiztari erraldoiak, Jakob Fuglsang, ziklistarekin batera Bora Hansgrohe taldean Emanuel Buchmann edo Maximilian Schachmann bezalako ziklistak, Schachmannek badaki zer den etapa anitz irabaztea. Euskal Herriko itzulian, Team Bike Exchange taldea ere gurekin izango dugu, eta itzulian Mikel Nievek, ez dakigu zenbagarren, ez, hari galdetu beharko diogu, baina dagoeneko euskal zaleak ondo ezagutzen duen ziklista euskalduna ere hortxe izango dugu borrokan. UAE Team Emiratesek Tadej Pogačarrez gain, Marc Hirschi handia eta Rui Costa munduko txapeldun ohia izango ditu irtera lerro hortan. Bruno Armirail edo David Gaudu izango dira Groupama FDJ taldeko bi ziklista indartsuenak. Hablamos también del conjunto Movistar con hombres como Enric Mas, que dejaron de ilusionar para convertirse ya en una realidad, u otros como Alejandro Valverde, que siempre levanta pasión allá donde va, pero también con muchas ganas de ver a Iñigo Elosegui en acción. Bilbotarra irtera lerroan izango da, Valentziaga 2019an irabazi eta joan den urtean profesional mailara salto egin ostean. EF Education Nippo taldeak Hugh Carthy izango du irtera lerro hortan, Espainiako bueltan etapa garaipena eta hirugarren postua lortu ondoren, Bauke Mollema klasikoaren irabazle eta itzulian podiumean izan dugun ziklista herbeherearra, Trek Segafredo taldeko ziklista ere gurean izango da. Deceuninck Quick Step, con hombres como Pieter Serry, también el conjunto Cofidis, con un escalador como Guillem Martín, que fue undécimo el pasado Tour y además consiguió la victoria en el Gran Premio de la Montaña en la Vuelta a España. Con el Lotto Soudal y hombres como Thomas de Gendt, que tanto aman la afición euskaldun por ese carácter de caza etapas y por esa capacidad de poner una carrera y su guión contra las cuerdas en cualquier momento. Noski, aipamen berezia Ineos Grenadiers taldearentzat, Tao Geoghegan Hart aipatu dugu Giroko irabazlea, baina hemen izango da beste Giroko irabazle bat, Richard Carapaz, eta baita joan den urtean Espainiako Vueltan Primoz Roglicen aurka lehian aritu zen ziklista hori. Adam Yates irteera lerroan, atzo ikusi genuen Kataluniako Voltan, lidertzari nola heldu zion eta nolako gaitasuna duen, eta oraindik buruan dugu noski itzulian irabazitako etapa hura eta Donostiako klasikoan izandako garaipen xelebre hura. Adam, you are the winner, esan behar izan genion megafoniatik, hark garaipena lortzen zuela. Jakiteko Intermarché Wanty Gobert taldean Heikki Odd Christian eta Maurits Lammertink bezalako ziklistak, Chad Haga 2019an etapa garaipena lortu zuena Italiako Giroan DSM taldearentzat, Jumbo Vismak Primoz Roglic izango du hemen, eta baita Tony Martin handia, AG2R Citroën Team taldeak Lilian Calmejane edo Benoit Cosnefroy bezalako ziklistak, eta baita Israel Startup Nation taldeak Daryl Impey Gasteizen garaipena lortu zuen ziklista, edota Michael Woods bezalako txirrindulariekin. Akaso beste euskal ziklistei begira talde garrantzitsuena Bahrain Victorious izango dugu, Pello Bilbao izango dugu irteera lerroan eta baita Mikel Landa bera ere. Hau favoritoen zerrendan kokatu beharrekoa beti Team Qhubeka Assosen Fabio Aru eta Sergio Henao ere izango dira, eta noski euskaldun gehien pilatuko dituztenak Caja Rural, Seguros RGA, Jonathan Lastra, Julen Amezqueta Aritz Baues, Jon Irizarri, Oier Lazkano eta Jokin Murgialdaiekin, edota baita BH Burgos taldea, Ander Okamika bere lerrotan izango duelarik. Total Direct Energyk, Victor de la Parte izango du gurean, eta baita Pierre Latour bezalako ziklista. Kern Pharman Urko Berrada azpimarratuko dugu etxeko ziklista dugulako, eta baita noski Euskaltel Euskadi taldea, berriz ere naranja izango dugulako itzuliaren errepidetan Mikel Aristi, Mikel Bizkarra, Unai Cuadrado, Mikel Iturria, Txomin Juaristi eta Gotzon Martinek osatuko duten talde horretan, Luis Angel Mate bera ere izango da, beraz, ez daukagu aurkezpenetan gehiago luzatu beharrik, izenek hitz egiten dute euren kabuz eta ikusi duzuen bezala, favorito nagusiak, maila handikoak izango dira. Plantel de lujo para esta itzulia, con los vencedores de Giro, Tour y Vuelta, con el último vencedor también, en este caso de la Itzulia, que es Ion Izagirre, pero sobre todo también con equipos muy equilibrados y con corredores que van a poder poner ese guión de la carrera contra las cuerdas en cualquier momento. Itzuliaren edizio berezi batetaz ari gara eta itzuliaren edizio hontan gonbidatu bereziak eta berriak ere izango dituela aipatu dugu eta noski eurek ere kontatu beharko digute nola bizi duten lasterketa eta nola biziko duten lasterketan lehenengoz egote hori. Por ello vamos a recibir con un fuerte aplauso al cofundador de Gobik, José Ramón Ortín. Buenos días. Bueno, muchas gracias por invitarnos, ¿no? Por darnos la oportunidad de estar aquí. Muy bien. Bueno, José Ramón, bienvenido como te decía, en una carrera especial la que vamos a tener en esta edición, pero con incorporaciones y con bienvenidas como la que queremos dar a Gobik. Y queríamos preguntaros también desde Gobik cómo habéis vivido, cómo creéis que se ve el ciclismo en Euskadi. No es cualquier cosa lo que vais a hacer y ese paso que estáis dando, ¿no? Bueno, Euskadi es tierra de ciclismo por excelencia, ¿no? Entonces, yo creo que para nosotros es muy importante estar aquí y es una oportunidad grandísima, ¿no? De estar cerca de una prueba de este tipo, de este nivel, completar para nosotros también con otros tipos de pruebas que hacemos a nivel nacional y a nivel internacional y intentar estar a la altura de esta prueba tan histórica, con este plantel tan importante y donde se nos brinda la oportunidad de darnos a conocer un poquito más y poner nuestro granito de arena a nivel técnico, a nivel comunicación, presentar todos estos modelos que con tanto cariño y tanta ilusión hemos preparado y, deseosos de que esto arranque. El año pasado nos quedamos todos con la miel en los labios, ¿no? Y este año, vamos a intentar de que todo salga lo mejor posible, dadas las circunstancias. Hablaba de ese plantel de corredores, del ganador de la Vuelta, del Giro, del Tour, del último vencedor de la Itzulia. Os va a corresponder vestir a los líderes, poneros en la piel de esos ciclistas. ¿Qué supone para Gobik vestir con estos maillots que estamos viendo aquí a los grandes líderes de esta carrera? Emoción, realmente emoción, es un reto. Ver vestidos a ese plantel con nuestra marca y con nuestras prendas, que con tanto cariño se desarrollan y se desempeñan, al final es eso, es pasión, ilusión Y es ver un poco reflejado todo ese trabajo, ¿no? Que con un equipo grandísimo humano y con un esfuerzo muy grande, ¿no? Pues llevamos a cabo. La verdad que es eso, es ilusión y es una proyección. José Ramón Ortín, pues bienvenidos y gracias por haberos sumado a este gran equipo que hace la Itzulia. Muy bien, muchas gracias. Txalo bat José Ramón Ortinentzat. Gobikeko fundatzaileetakoa izan dugu gurekin eta atzera begira jarri behar dugu, ze batzuk iritsi berriak izango dira, besteak berriz urte asko daramatzate dagoeneko gurekin hain zuzen ere 10. urtez izango dira itzulian, eta joan den urtean itzulia izan balitz 11. izango zela ziur, badakigu. Gurekin izango dugu hain zuzen ere Sabadelgo ordezkari eta sare komertzialeko buru den Itziar Mahabe, eta hura ere txalo batekin hartuko dugu gurean. Itziar, aipatzen genuen, batzuk urtetxo batzuk badaramatzazuela eta konturatzerako 10 urte ere pasa dira, Sabadell lehenengoz itzulira iritsi zela, 10 urte aurrera begira itzuliarekin bat eginda, baina lortu ditu Sabadellek, pausu hura ematean, duela 10 urte, 2012 hartan pausua ematean, buruan zituen helburuak? Bai, urte asko die, bueno. Zure galdera erantzun baino lehen, nahiko nuke itzuliako antolakuntza zoriondu. Egia esan, aurten urte berezia da, urte desberdina da, eta froga hau, antolatu eta aurrera eraman izatea, oso importantea da, eta oso ondo egin duzu egia esan. Eta, bueno, aurten ere, antolatzailea gurekin harremanetan jarri ziren momentun, Julian han dago, Banco Sabadellek baietz esan zuen lehenengo momentutik, Euskadikin daukagun arduragatik. Y respondiendo a tu pregunta, pues sí, efectivamente Banco Sabadell entró en esta prueba en el año 2012, considerando que era uno de los eventos deportivos más importantes de Euskadi, en un momento, muy delicado para la prueba encima. Y desde entonces, venimos apoyando, colaborando y acompañando a este evento deportivo tan importante durante todos estos años, colaborando y apoyando a que crezca, se mantenga y estemos aquí todos juntos en este momento. Y la Itzulia, nos ha aportado, mucho a Banco Sabadell, nos ha aportado sobre todo mucha notoriedad de marca aquí en Euskadi y también nos ha permitido acercar a todo el banco y sobre todo a todos nuestros clientes al ciclismo. Y un año más, aquí seguimos, Banco Sabadell apoyando el ciclismo vasco y encantados. A mí la verdad es que me ha dado subidón el ver esta foto, estos maillots y el poder participar y seguramente que este año también, nos llevaremos bonitos recuerdos de la prueba y de estos días tan importante que nos vienen la semana que viene. Eskerrik asko Itziar Mabe eta izan daitezela urte asko. Txalo bat, Sabadell bankuko sare komertzialeko buruari. Aurrera egin behar dugu eta aurrera egiteko Gipuzkoako Foru Aldundiko ordezkari ere gurekin izango dugu. Goizane Alvarez, kirol zuzendariari egingo diogu harrera, beti ere tempoak mantenduta Goizane, emaiguzu segundu bat, garbiketa eta desinfekzio lan horiek amaituta, orain bai txalo bat Goizane Alvarezentzat. Goizane, berriz ere itzulian, berriz ere bueltan aipatu dugu joan den urtean ezin gertaturikoa aurten berreskuratuko dugula, eta horrek badu berebiziko garrantzia zaleentzat, badu berebiziko garrantzia gure gizartearentzat eta baita Gipuzkoako lurraldearentzat ere. Bai, hori da. Guk poz handiz hartu genuen, itzulia egingo zenaren albistea, izan ere aukera handia ematen duelako kirolak, balioak eta emozioak, kirolak ekartzen dizkigun emozioak, kaleratzeko. Dagoeneko pixka nekatuta gaude egoera honek ekartzen dizkigun emozio txarrekin, ez? Bizitzari edo bizitza galtzeari lotuta eta horrelako emozio berriak eta poza ekartzen dituzten gauzak, gizarteratu ahal izatea berriz, oso beharrezkoa da baita ere gizartearen osasunerako, beste osasun mota bat, emozionala, psikologikoa, eta honek aurrera pauso bat importantea suposatzen du. Goizane, hace ya algunas semanas que la carrera, la organización presentó el recorrido, un recorrido con novedades, con un formato diferente al de otras ediciones, pero que se adentra en Guipúzcoa, por el interior, que llega a la costa, que tiene una etapa preciosa que acaba en Hondarribia. ¿Qué os parece desde la Diputación Foral ese recorrido de la Itzulia? Además que deportivamente tenga una calidad excelente, como siempre, que se organizan eventos ciclistas por organizaciones con tanto recorrido y tanta profesionalidad. Puede parecer que en este momento toque distintos puntos de Guipúzcoa y que esté equilibrado en el resto de la comunidad autónoma, pues que no, como no va a poder acercarse el aficionado o no va a poder generar el impacto económico pueda parecer, pues, que tiene menos importancia que en otras ocasiones y, sin embargo, yo destacaría que tiene más importancia que nunca porque hemos aprendido a vivir a través de la pantalla y a emocionarnos a través de la pantalla. Y poder ver tu municipio, un recorrido que toca a toda la comunidad autónoma, también nos va a ayudar a viajar desde nuestras casas de otra manera. Eso que creíamos que era imposible a través de la pantalla, recibir tanta emoción y viajar a través de un cuadradito, se ha hecho realidad y creo que este año tiene muchísima más importancia que nunca el que esté tan repartido y que toque puntos tan emblemáticos de Gipuzkoa y tan bonitos, especialmente, pues que a todo el mundo le va a emocionar. Ba, Goizane Alvarez, eskerrak zuei ere, Gipuzkoako Foru Aldundiari zuen babesagatik. Aipatu dugu Goizanek bidaiatuko dugula etxeetatik eta noski hori ere Euskal Irrati Telebistari esker egingo dugu eta Euskal Irrati Telebistari esker ikusiko ditugu gure lurraldearen gunerik ederrenak, airetik, lurretik, errepide bazterretatik, eta hori ere zalantzarik gabe eskertu beharra dago eta eskertzen diogu gainera gaur gurekin ditugun Euskal Telebistako ordezkariei. Aurrera eginda, bagoaz Eusko Labelgo, babesleei ere agur egitera eta horretarako euren merkatu eta marka arduradunari Mikel Arrillagari egin behar diogu ongi etorria. Beno, Mikel, Egun on danoi. galderak ohikoegia emango dut, aldi berean badu bere garrantzia. Zergatik itzulia Eusko Labelentzat? Berriz egun on danoi. Lehenik eta hemen nik nahi nun eskertu antolakuntzai lehenik eta behin zeagatikan, aurkezpen honetan gonbidatzeatikan, eta gero ere bai, lasterketa antolatzeatikan, ez da? Azken finean, dena dakigu COVIDakin edozein ekitaldi antolatzeko ze komeri dauden, ja holako montajia, holako lasterketa egiteak, niri iruditzen zait, izan behar duela, beraiek ondo gu baino hobeto jakingo, baino eromena. Eta, zure galderai erantzunez, nik uste, Eusko Label marka azken urtetan, hemen Euskadin errotuta dauden hainbat kirolekin lotuta egon duala, ez da? Niri orain burura etortzen zaizkit, Zega Maizkorri lasterketa, arraunian AZT Liga, pilotan, binakako txapelketa, aizkolaritan hainbat txapelketa laguntzaile bezala ibili izan gea, eta segitzen deu. Eta, suertatu zitzaigunean aukera, txirrindularitza bezalako kirol batekin, eta kasu hontan itzulia bezalako ekitaldi batekin, elkarlanen aritzekoa, oso interesgarria iruditzen zaigun, ezta? Azken finean denak dakigu txirrindularitzak Euskal Herrin dakan indarra, importantzia, afizioa, eta alde hortatikan, gure marka horri lotuta ikustia, interesgarria iruditzen zaigun. Gero bestalde bakigu, itzulia, bai toki askotan, da jende askok ikusten duen, ekitaldi badala. Eta guri iruditzen zaigu erraminta oso on bat izan daitekeela, bai gure markai bisibilitatea emateko, eta horrekin batea bisibilitatea emateko, azken finean importantzia du nahi, ezta, gure baserritarrek, arrantzaliak, lehen sektorian lan egiten jendiak, lana, balorian jartzeko eta bisibilitatea emateko horri. Mikel, hemos visto los maillots de Gobik, cada cual más hermoso, pero vosotros habéis fijado especialmente en el de la montaña. ¿Ha sido casualidad? ¿Ha sido una petición concreta? ¿Había algo que explicara que eso fuera así? Yo creo que ahora he oído de todo un poco, ¿no? La verdad que si lo pensamos bien tiene su lógica que nosotros patrocinemos el premio de la montaña, porque muchos de nuestros productos al final tienen relación con la montaña. Y en ese sentido, su lógica tiene. A mí personalmente me hizo ilusión cuando nos dijeron que, cuando me dijeron que íbamos a patrocinar el premio de la montaña, porque como aficionado, siempre tiene su encanto, ¿no? Además aquí que no, solo, no tenemos más que cuestas, pues sí que le tenemos un especial cariño a este premio. Y en ese sentido, contentos. Y además los de Gobik nos han hecho un maillot bonito, pues al final todos contentos. Mila esker, Mikel Arrillaga, Eusko Labeli, eta jarrai dezazuela gurekin urte askotan. Vale, eskerrik asko denoi. Eta maillot berritan, jarraituta, hor dagoen maillot txuri hori erreparatu behar diogu, eta zalantzarik gabe horrek ere bagaramatza edo ziklismo zale izan zaretenok eramango zaituzte iraganera. Kas, babesletza izango da itzuli honek izango duen beste berrikuntzetako bat, eta horren inguruan aritzeko hain zuzen ere PepsiCoko eta Kaseko Susana Fernandez Racinesi egin behar diogu harrera, beraz txalo bat berarentzat. Buenos días. Susana, Bienvenida, bienvenidos a Kas. ¿Qué supone para una marca como Kas volver al ciclismo? Hablaba del imaginario, de cómo aquellos que hemos seguido el ciclismo y aquellos que han amado el ciclismo en el pasado visualizan a Kas muy vinculado a esas dos ruedas. ¿Qué supone para vosotros volver al ciclismo y, sobre todo, qué supone hacerlo vinculados a una carrera tan arraigada a nuestro territorio y con tanta fuerza como la Itzulia? Bueno, pues para nosotros regresar a este deporte y en especial a la Itzulia supone o significa continuar con el legado de Kas durante tantos años y regresar a algo que para nosotros está muy arraigado en el norte, como es el ciclismo en el norte de España. No hay que olvidar que tanto la marca Kas como el equipo ciclista nacieron en Vitoria. Y entonces, pues para nosotros esto lo que nos permite es reconectar de nuevo, pues, con algo muy propio, muy, muy nuestro, que lo seguimos sintiendo como tal. Nos hace muchísima ilusión. Además, han quedado los maillots absolutamente preciosos, preciosísimos. Y realmente es muy emocionante para nosotros el poder regresar al ciclismo después de tantos y tantos años, desde el año 58 que empezamos, hace ya 30 años que lo abandonamos, lo dejamos un poco aparcado, y volver después de tantos años nos hace muchísima ilusión y, sobre todo, pues empezar la temporada 2021 con una carrera como es esta, como es la Itzulia. Pues Susana Fernández Rasines, que nos alegramos mucho de que hayáis regresado y que ese regreso sea todo lo exitoso y todo lo apetecible como os hayáis imaginado y que disfrutéis de esa Itzulia. Muy bien, muchas gracias. Txalo bat ba, Susana Fernández Rasinentzat, Rasinesentzat, eta gu bagoaz azken txanpan murgiltzen eta gure aurkezpen hontako azken parte hartzean Eusko Jaurlaritzako kultura eta hizkuntza politikako kontseilari eta Eusko Jaurlaritzako bozeramaile den Bingen Zupiriak hartuko du hitza. Txalo bat berarentzat. Bingen aipatu dugu dagoeneko eta aipatu du Julianek ere edizio berezia izango dela eta edizio berezi horretan badagoela eskaera bat oso berezia eta oso ezohikoa zoritxarrez, eta da jendeari zalei etxean egoteko eskatu behar diegula eta instituzioetatik ere, bueno, halako ardura deia garrantzitsua egin duzue horren inguruan, ez da? Bai, egun on guztioi, eta erantzuten hasiko nitzake esanez oso pozik gaudela aurten maillot urdina izango delako Jaurlaritzari dagokion maillota. Kolore urdin honek aurreko urteetan irabazle garrantzitsuak izan dituen izenak gogoratzeaz gainera, gogorarazten digu Euskadin urdina osasunaren kolorea dela. Osakidetzaren kolorea dela, eta bizi izan dugun urte zail honetan zerbaitek arduratu bagaitu, euskaldun guztiok osasunak arduratu gaitu. Eta bide batez, nahiko genuke, maillot urdin hau, urtebetez gure osasunaz arduratu diren profesional guztiei omenaldi bat egiteko balio izatea. Arreta eman diguten ziuetako, ospitaletako, lehen arretako, rastreadore taldeetako, medikuen, osagileen eta erizain guztien izenean omenaldi bat egiteko balio beza. Estoy contento de poder presentar este maillot de color azul, porque el color de la salud en Euskadi es el azul. Es el color de Osakidetza y es el color que visten todos los profesionales y todas las profesionales que durante este año de pandemia se han encargado de cuidar de nosotros. Son los que nos han atendido en las UCIs, son los que nos han atendido en los hospitales, en los centros de salud, los médicos, enfermeros, enfermeras, celadores y otros profesionales del sistema de salud. Y este será el maillot que vestirá, el corredor más joven, que ha dado grandes nombres a la Itzulia y al ciclismo internacional, pero será también el homenaje que a través de este maillot rendiremos a todos estos profesionales de la salud. Alguien podría decirnos que volvemos a caer en una contradicción las instituciones, porque por una parte fomentamos la organización de un acto público y a continuación decimos a los ciudadanos y a las ciudadanas que se abstengan de participar en él. No estoy de acuerdo. Y me pongo la venda antes de la herida. Creo que era importante que la Itzulia se pudiera celebrar. Si cogemos el calendario de la UCI, que el año pasado estuvo en blanco, veremos que este año, entre la De Ronde y la Paris-Roubaix, está la Itzulia. El calendario de la UCI acoge con ilusión y con importancia a las pruebas ciclistas que se celebran en Euskadi, especialmente a la Itzulia. Y no queríamos dejar este hueco en blanco. Es importante también que la Itzulia se haga para que el ciclismo mantenga a sus patrocinadores, para que mantenga a sus profesionales, para que estos puedan disputar carreras y puedan mantener la afición, puedan mantener la profesionalidad y la capacidad en niveles altos. Eso exigía que la Itzulia se pudiera celebrar y eso exigía que la celebración de la Itzulia fuera con todas las garantías que se pueden adoptar, con protocolos muy estrictos y también sin público. Esa era la condición. Itzulia bai, baina kaleetan, mendietan, parkeetan eta hirietan ikuslerik gabe. Beraz, hau da daukagun erronka. Lasterketa eder bat egitea, telebistaren bitartez lasterketa hori ez bakarrik gure etxeetan, baita Euskaditik kanpora ere ikustea eta erakustea, beti izaten dan bezala, eta herritarroi dagokigu modurik seguruenean, seguruna, asko mugitu ezinik, askatasunez mugitu ezinik, baina denbora ere bete behar da, denbora betetzen lagunduko digun ikuskizun eder bat izango da. Eskerrik asko. Recorrer un país sobre una bici es un orgullo. Pero esa sensación no es completa si ese país no puede estar en la carretera. Volvemos a la lucha, volvemos al asfalto, a seguir pedaleando. Con más ganas que nunca de seguir avanzando. Porque tenemos la idea en la cabeza que en algún kilómetro, más adelante, ahí arriba, os volveremos a encontrar al salir de una curva, esperando. Sabemos que no será este año, pero no importa que la vida nos haya puesto la meta más lejos. Cada vez estamos más cerca de ese momento en el que ves una cara, una sonrisa, mil manos, un puño, una bandera. Este año nos lo tomamos como una etapa en una carrera, como un alto de paso que no tendrá sentido hasta que no os volvamos a ver junto al asfalto. Este año vive la Itzulia desde casa. Aipatu ditugun ziklista handi horien inguruko nondik norakoak ezagutzeko eta baita azken orduan gerta daitezkeen aldaketak, espero onak izatea parte hartzeari dagokionez, bizitzeko eta bitartean, ziklismoak hor dirau, ziklismoaren kulturak eta Bingen Zupiria sailburuak aipatzen zuen bezalaxe, UCIren egutegi horrek aurrera dirau eta hor badu bere tokia Itzulia. Hori ospatu behar, baina ospakizun hori esan da bezala etxetik egin beharko dugu eta hortarako Euskal Irrati Telebistaren lankidetza hori ezinbestekoa izango da. Les damos a todos las gracias por habernos seguido a través de este streaming, también a los que presencialmente y a las que presencialmente nos han acompañado hoy. Y nos despedimos con las expectativas puestas en una carrera que tiene que ser hermosa, que tiene que ser especial, que sin duda va a tener a grandes ciclistas en la línea de salida, pero una carrera que habrá que seguir desde nuestras casas y que gracias a Euskal Irrati Telebista podremos disfrutar casi casi como si estuviéramos al borde de la carretera. Eskerrik asko guztioi, eskerrik asko gaur gurekin izan zaretenoi, eta laster arte errepidetan ez dugu elkar ikusiko, bestetan agurtzen dugun bezala, baina jakingo dugu elkarren.